Atzo eta gaur klaseak hasteko ziren EAEko ikastetxetan eta oraindik ere hainbat lanpostu bete gabe daude. Honek ikastetxeengan, langileengan eta ikasleengan sortutako kalteak erantzule bakarra Eusko Jaurlaritza da. Gainera, Hezkuntza Sailak hitz eman zigun irailaren batean plantillaren gehiengoa ikastetxean egongo zela eta ez du bere hitza bete. Honek ikastetxeetako plangintzan sortzen dituen arazoak nabariak dira. Astelehenean, esleitzekoak ziren milaka lanpostu, esleitu gabe geratu ziren, ordezkaguna bertan bera geratu zelako, eta atzo ere arazoak eman zituen. Honetan, langileak bai irakasleak baita heziketa bereziko langileengan ezinegona sortu zuen. Hezkuntza Sailari eskatzen diogu ikastetxeetan eta langileengan sortu dituen kalteez kargutzeko. Ordezkapen guztia